Zetaz ehundutako piztiaren poema. Gaua ez dun une bat, leku bat dun, estandaren lekua. Gaua mundua uzkurrarazten duen etxera itzultzeko trantze onirikoa dun. Bakarrizketatik kezkak kenduzkero irrati badun geratzen den guztia. Kendu kezkak bakarrizketatik eta ikusiko dun irrati bat. Basatiago naun hastia badun enekin basoan sartzeko. Gauzek gauez argazkietan ateratzeko bokazio eskuturik ezote. Tintaz argi dirudiena gauez, zatiaz nagiago dun egun sentian. Piztien begietan patua pizza dezakeen egia zagon. Berorrek nahi duena egin beza, baina arren. Aldela ez nazala beza. Naizena beza dezaan baino lehen. Leun desagertuko naun.